ikasketen salbaitaritzen hau, bitu, gaztetan banian afizio txiki bat animalien dako, eta, aukera sortu ban 18 urtekin karrera hautatzeko, egia esan Zaragozan joan behar izanean, karrera ikastea. Baina, guara erronka batu ban, azken finean etxetik kanpora ateatzea, no? Eta nik bai hori oso positibo bezala baloratzen dutela etxetik kanpora pasatako urte horiek. Nirentzako balio izan du distantzia hartzeko batetik eta konturatzeko ere bai ez gara munduaren txigurra. Zergatik zatu nintzen politika? Nik usteat, gehien bat ikusten nolako, zerbait itea merezi zuela, no? Ikusten nian, ze aukera zauden, eta azteko zauden aukeretan ere etzian, konbentitzen nire eurua beti ikusi diat ezkerrekoa, baina herri honetan zegoen ezkerrak agian biolentziarekin edo zakoan vinkulogatik ero etzitxean erakartzen nahikoa, eta orduan egia zen, arrola sortu zanean erantzako izan nuan, hoxe da nik behar nuena. Osea, ezkerretik egunero lana egingo duen jende bat, egunero preokupatuko dana jendean gaietaz, eta gaina bakezalia, oso argi daukana, zede nire garaian ere izumizu izan etxean, oso argi daukalako, ez nuela armarik nahi, ez nuela violentzian sinisten. Ez nian sinisten, violentziarekin lortu zizakeen ezerrez, zede nire refleksioa, nire gaztaro hartan izan zena zen. Violentziekin lortzen duguna, violentziakin kendu dezakete. Osea, hortik arauntzagoa joan behar dugu eta benetan jendearen kontzientzia iritsi behar dugu, eta benetan jendearen kontzientzia dakaunean, orduan bai, igual du, besteak zeharmekin datoztin, jendearen kontzientzia baldin bakozu, garaipena badugu. Ausart eta sendo. Ireki bidea ezkerrari, bakeari, euskarari, politikari, Euskal Herriari.